Aizu Iker, zer iruditu zaizu gaur orientatzaileak emandako hitzaldia? Baina esan, lehen baino askoz galduago nago. Gainararen gurasoek batzierro zientifikoa egiteko esaten didate. Eta ez dakit. Ja. Eta zuk, erabakirik hartu alduzu? Nik lanbide heziketako modulo bat egingo dut. Lanean hasi nahi dut lehenbailen eta biderik zuzenena da. Eta non egingo duzu? Hori ez dakit. Lehenengo aukeratu behar dut ze modulo egin nahi dudan eta gainera esan didate modulo guztiak gazteleraz daudela orduan. Zer? Nork esan dizu hori? Hori gezurra da, begira. Torri. Beitu, nahi dudalako .com webgunean euskaraz ikasten jarraitzeko aukera guztiak hartzen dira. 2 modu dituzu bilaketa egiteko. Eskualde baten gainean klikatu eta ikastetzen zerrendak ikusi, edo zuzenean modulotik asketen zerrendara joan eta euskaraz non egin ditzakezun agertuko zaizkizu. Ostras, ez nekien hori. Bai. Eta adibidez, egin proba bat. Bai. Nik kirol animazioa ikasi nahi baldin badut? Kirol animazioa. Ja, ba. Getxon bertan. Eta gainera ezkerraldean ere beste bi aukera agertzen dira. Eta aurre hezkuntza? A ber. Beitu, hemen baduzun aukeratu. Bizkaiko 8 ikastetxetan egin dezakezu aurre hezkuntza euskaraz. Eta mekanizazioa? Aizu, zuk ere egin dezakezula bilaketa, Nik nahikoa daukat zer ikasi erabakitzarekin.